Bizkaiko kostaldean barrena jarraituta Lekeition esaterako hiri-altzariak airean ibili ditu itsasoak eta Amaia Osandizaga zuzauden Arraun elkartean ere kalteak handiak dira. Bai, kalteak oraindik agerian daude, bistan da, izuntza izeneko Arraun elkarteko txoko hau itsasoaren gainean dago kokatuta, eta ikusten duzuenez ez diote olatuaren indarrari eutsi. Kristalak erabat suntsituta, sabaiak apurtuta, eta zoruaren zati bat ere altxatu du itsasoak. 50.000 euro inguruko kalteak dituztela adierazi digute. Eta olatuaren indarra erakusteko beste adibide bat da, txoko honetako platerrak gaur hemendik 100 metrora ere aurkitu ditugula. Lekeition bakarrik ez, Bizkaiko kostako beste hainbat herritan ere kalteak izan dira eta guk horietako batzuk bisitatu ditugu. Enbataren astinduak marka latzak utzi ditu Lekeition ere. Talaian, klub nautikoan, Arraun elkartean, pentsatzeko denborarik ere zuten bertan izan. Aitxiaren ja kanpora. Jaiko egunen etxioko, eskapa gendun da listo. Arte mundu neurria zarratu eta kanpora. Ana, betete da loiak jori baino, garbitzu dut, listo, ona, esperar. Baina atzere guazten nire dator txarrak. 40.000 euro, 50.000 euro txango dira. Bukamen gotxeko zerietan atzo egon nien najo, pentsaten egonik ez da bele existiruko soziadipez, erunengo gala. Ondarrutik Saturrarango ondartzara doan pasea lekura moztuta dago. Ni legun pasau nintzen da dena egon doan, gaur ikusi desastre bat abetatela. Ni neu, ez da seko landizare ikusi jutel. Gauzitan modul. Getxon berriz Ereagako pasealekuan eta Portu Zaharrean kalterik handienak. Petrilaren 40 metro eraitsi ditu itsasoak pasealekuan. Dozena erdi bat jarleku eraman ditu. Hondartza ondoko hotelean, hondarra eta ura nagusi, goizaldean. 24 ordu pasata daude. Atzotik eta oraindik dena ondo ipintzen. Dena zikindu da, dena arena hemen zegoen, olatuak hemendik sartu ziren, eta dena bastante txarragon zen. Udalak dio konponketa lanak laster hasiko direla, baina estraina garbitzen ere nahiko lan.